22 minutuko izeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu dugu Maialen Iriarte, EH Bilduren mai politikoko kidea eta Gipuzkoako batzar nagusietan bozeramale. Iriarte Anderea, egunon ongi etorri. Egunon eta hon esan beharko dugu, gainera ez da atertu duelako eta agian Goierri eta Tolosaldeko herritarrak ez badira, besteek ez zuten ikusiko bertan izandako hondamendia, baina malapartatua izan da zentzu horretan asteburua eta gaurtik aurrera izandako kalteak neurtzen eta egoerari buelta ematen hasten diren bertako herritarrek. Gipuzkoako zenbait herri dezente kaltetu ditu asteburuko ekaitz horrek, Zaldibia, Lazkao, Berrobi, Ibarra, zerrenda luzeagoa ere bada, etxe bizitaretan ez ezik ikusi dugu bideetan ere sortu dituela honek kalteak. Erakundeetatik, diputaziotik asuntan, erantzun egokia eman dela esango zenuke? Uste dut alkateek, Euskal Herria Bilduko alkateek neri atzo esan zidatenez, bihar izango dute lehenengo bilera bat, alkateek egun hauek eman dituzte herritarrekin auzolanean bertako lokatzak eta bertako ondatutako trasteak eta ateratzen. Nik herritarrekin hitz egiteko aukera izan dut, eta herritarrek pasa dute beldurra momentu batzutan, etzekitelako gainera zer zetorkien, ikaragarria izan omen zen momentua, eta herritarrek erakutsi dute beste behin ere, elkartasuna eta auzolanak ze garrantzia daukan herri honetan, eta horrela aurkitu ditut egun hauetan, lokatzak enduz eta abar, eta iruditzen zait beste kontu bat, garrantzitsua dena ere, ezta, jakin dute tamaina hartzen oso ongi, ez? Emakume batek esaten zidan gu hemen lokatzak entzen ari gara, eta lokatz artean seguru aski geure gauzak arkituko ditugu, eta hori galera handia izango da guretzat, baina hortaz aparte badakigu hemen ez dugula gorpurik aurkituko Valentzian bezala, eta ze garrantzitsua da hori, ezta, eta lokatzak enduz jarraitu zuen, baina ez dakit kontua dimentsionatzen uste dut, sarraski handi xamarra egin duela euriak, baina zortedun garela hain zuzen ere kalte pertsonalik egon ez talako. Diputazioak hemendik aurrera eman beharko die batez ere erantzuna udalak gaur bertan hasiko dira lokatzik handienak kenduta gero, eta hainbat landagunetan oraindik ere urremariak handi xamarrak direla esan adidate bateko eta besteko alkateek, eta horiek ja kontrolatuta gero, luiziak nola dauden ikusita gero, eta batez ere jendeak zer behar duen eta nola behar duen azterketa eginez, eta nik uste dut hortik aurrerako komunikazioa egongo dela. Aldundiak eta udalek bihar mahai hori osatuko dute, hor emango zaio berehalako erantzuna orain sortu den egoerari. Dena den, kontuan hartuta klima larrialdiak era honetako muturreko fenomenoak sarriago, maizago ekarriko dituela aurrerantzean, gainera Tolosaldea ageri dela kasu askotan baita ere, gune kritiko gisa, uraren ikuspuntutik, preventiboki zer gehiago egin daiteke eta nola diseinatu beharko litzateke hori? Begira, preventiboki egin beharko dana da, besteak beste orain gertatu dena ikasi, ez da? Danok dakigu oso momentuko fenomeno bortitza izan dela orain gertatutakoa, egon da nola baiteko eztabaida bat alarma, noiz igorri eta noiz ez igorri, nik uste dut horrelako gauzak aurrerantzean gertatu daitezkeen erako oso ondo aztertuak eta gardenki aztertuak izan behar ditugula, edo zein onelako edo antzeko gertatzen balin bada, erantzuna egokiagoa izan dadin, ez da uste dut zentzu horretan, klima aldaketak sortu balin badu behintzat kontu hau, ni ez naiz gai hori esateko eta, baina era honetako fenomeno bortitzak badirudi horren ondorio direla, ikusi egin beharko ditugu elementu ezberdinei nola erantzun genetzaieken azkarrago, hobeto, honek denbora gutxi iraundu, denboran esan nahi dut ordu pare bateko ordu terdiko kontua izan da leku batzutan, baina luzeagoa balitz, herritarrak, batez ere herritarrak nola salbatu, herritarrak nola zaindu jakiteko, ez da uste dut hortan sakondu behar dugula. Sakondu beharko dugun bezala, hori aipatu ditazu, hori Ibaiarren arroan uholdeak oso sarritan gertatu izan dira herri honetan, eta geroztik lan handiak egin dira ibaien arroak eta garbitzen eta berbideratzen, ez da? Batzutan edo zein kasutan gizakiok egiten ditugun interbentzioak ere aztertu beharra izango dugu, orain garai berri honetan eta era honetako fenomeno bortitzekin ea hori dana egoki dagoen edo beste
aktuazio batzuk behar ote diran. Eta orain gertuan, alkateek bazeukaten beste ardura bat atzo, adibidez Ibarrako alkateak zioen, izaskungo bidea nahiko kaltetua, eta arriskutsu geratu dela, ezta, eta arrisku horretatik jendea salbatzeko edo esan nahi dut, arrisku hortan jendea ezibiltzeko berehalako erabakiak hartu beharko direla, atzo alkateak zeuden oso nekatuta, lan asko egin dute asteburu honetan, normala dan bezala, ezta, beraien lana hori delako. Egia esan lokatz asko zegoen oraindik ere, Amezketarako bidean bai, Berrobin eta Ibarran ere oraindik bai, gero autopista ez ireki izanak, 15 itxita mantentzeak sekulako kotxe trafikoa ekarri du bide horietara. Orduan, badira hainbat gauza, lasaitasunez aztertu eta nola hobetu ikusi behar direnak, prestatuak egon gaitezen alakoak gertatzen balin badira erantzunak egokiagoak izateko. Berehala galdatuko dizut, lokatza politikoaz, politika gintzen dezente dagoelako hortik baita ere, baina egunari begira gaurko omenaldi bati buruz galdatu behar nahi nizun, lehen jaurlaritzari buruz eta Carlos Garaiko etxeari gaur egingo zaion aitortza horri buruz. Beharrezko ikusten duzu omenaldi hori? Beharrezko ikusten dut, bai, Carlos Garaiko etxea ongi dakizun bezala Euskal Telebistako nire etapatik ezagutzen dut, sarritan elkarrizketatu izan nuelako noski, beti oso gizon gertutkoa eta beti hizketarako oso prest zegoen gizona iruditu zitzaidan. Eta batez ere iruditzen zaidana da, garaian jakin zuela, herri honek jauzi bat eman zezan moduko jaurlaritza bat martxan jartzen, ezta? Eta handik abiatuta, eta gizon emakume, batez ere gizon, baina gizon emakume oso prestatuekin etxenik datorki burura adibidez, Ramon Labaien datorki burura adibidez, ez zer izango litzateke adibidez, Ramon Labaien ikabe Euskal Irrati Telebista eta arek eman zion bultzada, ezta? Eta askotan legearen marran eta oraindik ere lortuak ez zeuden eskumenetatik harago uste dute herri honi jauzi bat emateko urrats garrantzitsua eman zutela eta Carlos Garaiko etxeak hor paper garrantzitsua izan zuela. Garai hartan, gaur egun EH Bilduren parte den Ezker Abertzaleak ez zuen prozesura, autonomia estatutuaren ondorengo garapen prozesura ontzat ematen. Gaur egungo ikuspuntutik, akatsa izan zen hori edo ezin da irakurketa hori egin gaur egungo betaurrekoekin? Nik uste dut Euskal instituzionalizazio modernorako urrats bat izan zela, baina urratsak ematen direnean iruditzen zait alde kritiko bat alboan edukitzea beti ere akulu lana egiten duela eta balio duela erabaki batzuk oraindik ere ausartagoak eta erabaki batzuk oraindik ere herriaren aldekoagoak izateko. Nik horrela interpretatu nahi dut garai hura, ezta? Ezagutzen ditut garai hartan Ezker Abertzalearen inguruan zeuden hainbat eta hainbat pertsona herri hau asko maite dutenak, baina iruditzen zitzaienak beste bultzada bat eman behar zitzaiela. Eta gaurko betaurrekoetatik ikusita ere garrantzitsua izan baldin bada ere Euskal instituzionalizazio berrian hau guztia begiratu ere ongi begiratu beharko genuke zer izan zen 78ko aldaketa hura dena, ezta, eta nola gauden. Eta egia da, lorpen batzuk izan zirela, baina adibidez orain Gernikako estatutuari begiratzen balin badiogu eta urte hauetan guztietan izan dituen higadura eta urradurei begiratzen balin badiogu, bagian nahikoa berme biltzen ez zituen estatutu bat izan zela ere ondorio estatu genezake, ezta? Etengabeko higadura eta etengabeko urradura izan duelako. Bada garaia beste urrats bat aurrera emateko eta uste dut izan daitekeela momentuak hainbeste aldatzen direnez, eta lokatzetan sartuko garen ez laster, gian egoera zaildu egin talako ez, baina guk ikusten genuen momentua, plurinazionalitatearen aldeko Espainiako gobernu bat hori aldarrikatzen zuena egonik eman zitezkeela urratsak dagoeneko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eginak dauzkagun hainbat lanibide emateko. Gobernu hori oraindik egon badago agintean. Kontua da, atera direnak aterata, noiz arte eutsi ahal izango dion zalantza handia dagoela. Sánchezi berriz ere erori eta altxatzeko gaitasuna askotan aitortu zaio, baina oraingontan etorri zaion kolpea ez da txikia izan, eta gainera bere konfiantza handiko pertsonak izan dira ustez ustelkeria kasuetan harrapatuta agertu direnak. Zuk nola aurre ikusten duzu gara daitekeela hau?
Bueno, nik lehenik eta behin esan nahi dizudana da, ustelkeriaren aurrean Euskal Herria bilduk zero tolerantzia duela. Bai etxe barrurako, eta baita etxetik kanporako. Eta hori oso garrantzitsua dela gure aritzeko eta ekiteko moduetan. Herritarren diruarekin zero tolerantzia izan behar dugula pentsatzen dugu. Eta gertatutakoak gertatuta, zero tolerantzia ez da. Zuhurtasun guztiarekin edozein kasutan esango dizut, Guardia Zibilaren informe horiek direla eta orain baino lehen, zerban kasua baino lehen ere ikusi ditugula, ezainegiak, gezurrak, eta zuhurtzia guztiarekin, harritu gaituela pixka bat ere, nolabaiteko ameto oso hori nola eman dion Sánchezek pentsatu nahi dut, berak informazio gehiago izango duelako dela, edo bestela, ez dakit nolabaiteko kortafuegos deitzen zaion hori jarri nahi izan duela, ezta? Esaten du egun hauek pentsatzeko hartu dituela, nik egia esan gehiago eman dut asteburua Gipuzkoako herritarrekin eta uholdiek sortutako kalteak aztertzen eta ikusten, eta ez dut hainbeste jarraitu Madrilgo politika, askotan iruditzen zaidalako Madrilgo politikaren baitan erabat zurrunbilatuta ibiltzen garela eta Euskal Herritik ere gauza asko egin genitzakela, pentsatzeko hartu omen du, ikusi egin beharko dugu gaur Cerdanek bere akta ematen duen, ikusi egin beharko dugu beste Alderdi Sozialistako baroiek ze esaten duten eta zer gertatuko den, baina ez dut uste panorama erresa denik. Guk esan dezakeguna momentuz da oso exigenteak izango garela gobernu horrekin, oso exigenteak izango garela, erabateko exigenteak izango garela, eta gaur arratsaldean hain zuzen ere gai hau sakon aztertzeko mai politikoa bilduko dugula. Posible da oraindik ere eskutuko grabazio gehiago publiko egitea, eta ikusiko da une honetan kezka PSOE barruan delako inor gehiago nasita agertzen ote den, ala ez? Edota Sánchezek honen guztiaren berri baotezekoan lehenago eta ez ote duen orain arte horren berri eman, ez da? EH Bilduk gobernu honi... Grabazio kutreak bide batez esan da. Kutrerio bat nabaritu dut grabazio horietan haundi xamarra. Bai, barkatu. Hitz egiteko moduan ere bai besteak. Bai, horregatik. EH Bilduk gobernu honi kontua da babesa ematen diola. Non dago magarra gorria? Argi dago eskuinari botererako bidea eragoztea helburu bat badela, baina Alderdi Sozialistari babesa emateko muga non dago? Ikusi egin beharko da, norainoko eragina eta noraino iristen dan ustelkeria kasu hau, eta norain kasu ez dakit isolatu bat den, edo eragiten dion uste duguna baino gehiago Sánchezen gobernuari, ez da, hori edanak aurra arratsaldean aztertuko ditugu, eta hor ezarriko ditugu marragorriak. Nola nahi ere, somatu zaitut nahiko ezkor gauza batekin, legealdi honek izan behar zuen autogobernuan, edo nazioa aitortzan aurrera egiteko legealdi bat iraganean hitz egin duzu. Legealdi honi indarrik geratuko espalitzaio bezala? Iraganean hitz egin dut, agian eguneko lokatzak harrapatuta, ez da, iruditzen zait gaur gertatzen direnak eta datozen egunetan gertatzen direnak ikusita, guk oso argi esan izan dugun bezala aurrera urratsak ematen jarraituko dugula, hain zuzen ere iruditzen zaigulako herri honek egun dituen erronkei erantzunak emateko erreminta gehiago behar dituela. Eta gainera, erreminta horiek izateaz gainera soberania material bat lortzea aldera, herri honen zati handi batek gehiengoak esango nuke nahi duela bere burua gobernatu eta nahi duela bere etorkizuna erabaki, ez. Lehengoan gure eskudagok, deitu gindun kalera, ez da, eta uste dut milaka pertsona horiek erakutsi genuela zer nahi genuen, bide batez esango dut harritu ninduela Eusko Alderdi Jeltzaleak ez manifestazio horretara deitzea, ez da, indarra behar denean eta printzipioz behintzat danok bat gaudenean Euskal Herrian nazio bat dela eta erabakitzeko eskubidea duela, ez da, eskasa iruditu zitzaidan bere ez parte hartze hori eta persona bakan batzuk bakarrik joatea. Uste dut badagoela gehiengo bat, ziurraski gehiengo horrek eta esana dago, ez da, baldintza batzutan nahiko luke
Espainiako estatuarekin bestera batera harreman du, baina hori da hain zuzen ere oinarri eta printzipiotan duela 2 legealdi jaso genuena, hortxe egin genuen akordio bat Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk zati batean Podemosekin ere, pentsatzen dut ikutu batzuk behar dituela akordio horrek gauza berriak sortu direlako, asmatu ere ezin genitzaken kontuak sortu direlako, ez? Baina uste dut badela oinarri egoki bat aurrera egiteko, eta herri honek behar dituela batetik lehen aipatu dudan bezala Gernikako estatutua urte hauetan guztietan oso igatua geratu delako eta igatu egin dutelako eta erraminta batzuk eta erabakitzeko gaitasun batzuk murriztu edo ezabatu egin direlako eta gainera ditugun erronken aurrean beharrezkoa zaigulako geure burua gobernatu ahal izatea. Gipuzkoako legealdiari dagokionez, legealdiaren erdira iristen ari gara, hauteskundeetan lehen indar izan zineten EH Bildu, baina oposizioan zaudete, oposizio buru zarazu, 2 urte hauen ze balantze egiten duzue? Begira, nik ikusten dut lidergorik gabeko gobernu bat eta norantzarik gabekoa duela 4 urtera arteko inertzia kudeatzen eta normala iruditzen zaite zentzu batean, hain zuzen ere gobernu osatzen duten 2 sozioek beraien biziraupena edo beraien gobernuan mantentzea bilatu zutelako hasierako momentutik eta ez zuten inolako lotsarik izan. Orain hain asarre dituen Partido Popular horrekin, Partido Popular euskara fobo horrekin akordio bat egiten, akordioa etzen hutsala izan, beraien bozka guztiak eman zizkioten Partido Popularrari, Partido Popularreko kide bat Gipuzkoako mailan egoteko. Eta honek guztiak zer ekarri zuen, herritarrak eta herritarren eskaerak 2. mailan uztea, ez? Eta orduan nik galdetzen dut, zer egin du gobernu honek adibidez zaintzari dagokionez, edo zer egin du bere eskumen murritzetatik etxe bizitzaren inguruan, hain zuzen ere egin zezakenean alokairuen prezioak topatzeko indize horren inguruko datuak eman, ez ditu oraindik ere datuak eman, etxeko lan egin gabe daude, zer egin du fiskalidadean kenkari zerrenda bat baino kontuan izan da Gipuzkoan ponentzia bat egin genuela, adostasun handi bat lortu genuela Euskal Herria Bilduk, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak fiskalidade berri bat erako ponentzia baten ostean, eta ponentziaren azpimarratzen dut ponentzia horrek jartzen gintuelako gaur egun ditugun erronken aurrean eta gaur egun erronka hoiei nola erantzunteko bidea nola eman genezan, ezta? Orduan galdera horiek guztiak eginda gero iruditzen zaidana da, lidergorik gabe eta norabiderik gabeko gobernu bat dela. Eta norabidearen hau ere aipatzen dut beste kontu batekatik, ez? Gobernu honi berdin izan zaio bere planteamentua egin duenean aurrekontuak adibidez urteko legerik garrantzitsuena, ez? Partido Popularrarekin edo ez dakizainekin egin, ez da? Ez da gauza bera. Ez da gauza bera Partido Popularrarekin akordio bat egitea aurrekontuetarako edo Euskal Herria Bildurekin egiteko, izan ere, segun eta zen norabide, halako politika publikoak egingo dira, eta politika publiko hoiek erantzungo diote hobeto edo okerrako jendeari edo beste eragile batzuei. Legealdi honetan ere izan dira zenbait sententzia enplegu publiko eskaintzetan euskara eskakizunagatik epaitegiek baliogabetu dituztenak. EH Bildutik enplegu publikoaren legea aldatzeko proposamena erregistratu duzue eta Jaurlaritzatik Imanol Pradales lehendakariak taktizismoz jokatzea leporatu dizue Jaurlaritza igatzeko. Badago aukerarik EAJ, PSE eta EH Bildu bere baitan hartuko dituen hizkuntza politika baterako eta kasu honetan enplegu publikoa lege hori aldatzeko akordio batera iristeko aukerarik? Begira, nik uste dute euskararen arlo honetan jauzi handi bat eman beharra dagoela eta hori esaten dute euskararen inguruan aditu direnek. Bestalde batetik uste dute oldarraldi judizial baten aurrean gaudela eta 40 urtetan arilkatutako hainbat eta hainbat akordio bertan bera geratzen ari direla. Eta guk enplegu publikoaren legea aurkeztu baldin badugu, aurkeztu dugu iruditzen zaigulako urratsak eman behar direla eta ezin gindezkela bueltaka eta bueltaka aritu asko asarretuz Ayusok ez dakiz zer esan digulako baino zer egin gabe. Ondo dago asarretzea Ayusok ez dakiz kontu esaten dunean,
sarretu gintezken Ayusoren prentsa arduraduna edo gabinete burua Durangora etorri zenean Euskal Herria Bilduri alkatetza kentzeko orduan ez ginen hasarretu. Eta ondo dago senatutik ateratzea eta gure jarrera erakustea euskararekiko, ezta? Baina euskarak behar ditu jauziak eta ez Madrilen, behar ditu Euskal Herrian. Eta ez da inori igatzeko, da urratsak emateko. Eta urratsak emateko urte batzuk badituzten lege horiek eguneratu egin behar direla uste izan dugu. Lege proposamen bat mahai gainean jartzeak ematen du akordiorako eta akordioak arilkatzeko bidea handia. Eta has gaitezen lanean, badu beharra eta euskarak lanean hastekoa diskursoetatik harago. EAJ eta PSE hizkuntza eskakizunen inguruan euren artean akordioa lortzeko ahaleginean ari dira. Baditzu konfiantzarik gaur egungo langa beherago eraman gabe akordiorik lortuko denik? Nik daukadan espero dudana da ez gaur egungo langa beheratzea. Espero dudana da guztiek onartzea euskara herritar guztien eskubide bat dela. Hori oso garrantzitsua dela eta eskubide hori merezi dutela herritar guztiek. Iruditzen zaidana da alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistak beraien urte luzetako paktu honetan egiten dutena dela elkar anulatu. Eta batak pixka bat uzten du gai batzutan, eta besteak beste pixka bat uzten du beste gai batzutan. Adibidez, hezkuntza akordioa egin genuenean, akordio zabal bat bazegoen, baina hizkuntza ereduekin azkenean alderdi sozialistari eman zitzaion nolabaiteko arnasa, ezta? Eta etxebizitza kontuetan adibidez, pentsatzen bat urte den etxebizitza legea onartu badagoena, eta castellanoz esaten da por fas o por nefas. Por fas edo por nefas gauden tokian. Eta momentu honetan jendeak etxebizitzarekiko daukan beharra izugarria da, generazio ezberdinak harrapatzen dituen egoera bat da gainera, eta urrats eskasak eman dira aurkeztu dutena guri kontra erreforma bat iruditu zaigu. Eta batez ere, zira, beraiek gobernuan egon diran, honetan guztian, ez da gobernu honen kontua, gobernu askotan egon dira, ez dute urratsik eman, ez dute antizipazio lanik egin, zaintzan egin ez duten bezala. Eta orduan, zero batuk eta ematen duen gobernu batek ezin du eskaini momentu honetan herri honek eta kasu honetan eta nire tokitik dagokidanez lurralde honek ezinbestean behar dituen urratsak. Aurrera egiten ez badugu atzera egingo dugulako. Azken kontu bat, elkarrizketa honetan Tolosaldeaz dezente hitz egin dugu, asteburuko albistea da baita ere, Osasun Sailburuak inguruko alkateekin egin zuela ostiralean bilera eta berretsi duela ospitale publikoa egingo dela azkenean Tolosan, 74 izango dituena, 3 kirofano, eta zerbitzua Tolosaldeari ezetziz lurraldeari emango diona. Ontzat ematen duzu proiektu hau? Ikusi egin nahi dugu proiektua, ze Tolosaldeko ospitalearen inguruan jakin nahi nuke orain zenbat urte daramatzagun hizketan, ezta? Eta Tolosaldeari beti promesa asko egin zaizkio, baina gero ezerezean geratu diren promesak izan dira. Beraz ikus dezagun esaten diren ez aparte egiten diren gauzak eta Tolosaldeak behingoz baduen osasun arreta dagokiona. Maialen Iriarte, Gipuzkoako Batzar Nagusietan EH Bilduren bozeramale eta mahai politikoko kidea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Mila esker zuei. Hurrengora arte 9 jo berri dira.